gaur abenduak 12 ditu, asteak terra, asteragoaz egunak utzizkigun albistekin. Ahal dugu aintzat hartu du 15 kideren aurkako salaketa. Nafarroako parlamentuaketako kidei egindako omenaldiak arbuiatuko ditu. Krisiak Nafarroako eskualdeen arteko desorekak azaleratu ditu BBVaren txosten baten arabera. Irailaren 17an inauguratuko dute Nafarroa Arena eta dagoeneko ikuskizun batzuen berri eman dute, tartean lauterdiko finala. Iruñeko udalak Milagrosako 4 etxebizitza utziko ditu hirian asilo eskatzen duten errefuxiatuei babesa emateko. Nafarroako gobernuak euskararen izen soziala bultzatzeko kanpaina berria atera du, euskara gurea denona. Politika kontuekin hasiko dugu gaurko albistegia. Nafarroako Ahal Duguko kide batek bertze 15 kideren aurkako barne salaketa jarri du alderdiari akabera ematen saiatzeagatik eta gerra zikina egitea leporatuta. Berme batzordeak bide eman dio salaketari. Nafarroako Ahal Duguko kide batek beste 15 kideren kontrako barne salaketa jarri du alderdiari akabera ematen saiatzea eta gerra zikina egitea leporatuta, eta berme batzordeak bide eman dio aipatutako salaketari. Ahal Duguk Nafarroako parlamentuan duen bozeramale Mikel Builek azaldu duenez, orain berme batzordeak 15 eguneko epea emango die salatutakoei alegazioak edo defentsarako agiriak aurkeztu ahal izateko, eta epea bukatutakoan berme batzordeak berak hartuko du erabaki bat auziaren inguruan. Salatutakoaren artean 2 parlamentari daude, Laura Perez idazkari nagusi izandakoa eta Fani Carrillo. Izan ere, joan den udan hauteskunde primarioak egin zituzten Nafarroako Ahal Dugun, eta ordura arte idazkari nagusi izandako Laura Perezek galdu egin zuen oso tarte txikiagatik. Orduan irekitako arrakala dago oraingo polemikaren jatorrian. Salaketaren arabera Perezek, Carrillok eta beste zenbait kidek orain mugitu izenekoa, eta horrekin alderdia zatitzea omen dute helburu. Sare sozialetan eta zenbait erabideetan alderdiaren kontrako barne kanpaina antolatzea ere leporatzen diete ildo horretako kidei. Perez eta Carrillo parlamentari ez gain, Ahal Duguko beste kide ezagun batzuk ere badaude salatutakoen artean, Pedro José Francés eta Noemi Solanas esaterako. Denak alderdetik kanporatzeko eskatzen dute Ahal Duguko kide horrek jarritako salaketan. Ahal Duguk Nafarroako parlamentuan duen bozeramaile Mikel Builek esan duenez, salaketaren inguruko informazio eta talde parlamentarioaren funtzionamenduari dagozkion txosten bat hedabidetara iritsi izanak ezinegona sortu du Ahal Dugun, eta benetako ez den irudia ematen du alderdiaren egoeraren inguruan. Talde parlamentarioari dagokionez, Builek esan du baturik dagoela eta Nafarroan aldaketa bermatzeko gogoak bildu egiten dituela. Erantsi du, argitara emandako txosten horretan hobetu beharrezko zenbait kontu jakinarazi zizkiotela alderdiaren zuzendaritzari, eta ohikoa dela horrelako txostenak egitea. Arazo bakarra, 15 kideren kontrako salaketari dagokionez, Builek esan du alegazioak aurkezteko epea amaitu ostean berme batzordeak hartuko duela aferaren inguruko erabakia, eta hortaz alderdiaren zuzendaritzak ez duela zer esateko auziaren inguruan. Laura Perezek aldiz salaketa horretan esandakoak ukatu egin ditu. Nafarroako parlamentuak bertzaldeetako kidei egindako omenaldiak arbuiatuko ditu. Parlamentuko mahaiak eta bozeramaileen batzordeak adierazpen instituzionala onartu dute EH Bilduren abstentziarekin. Nafarroako parlamentuko mahaiak eta bozeramaileen batzordeak adierazpen instituzionala onartu dute astelehen honetan PSN geroa bai eta izquierda ezkerraren laguntzarekin eta EH Bilduren abstentzioarekin, etako kidei edo talde armatuarekin zerikusi izan dutenei egiten zaizkien omenaldiak arbuiatzeko biktimen biktimazizazioa areagotzen baita. Adierazpen instituzional horren bigarren puntu batek EH Bilduren eta UPNren abstentzioa eta UPNren kontrako botoa izan du. Adierazpen horren arabera, Nafarroako gobernuak gertatu berri denaren memoria sustatzen jarraitzeko parlamentuaren oniritzia dauka, baita etak suposatutako zorokatze intelektuala sustatzen jarraitzeko eta bakearen balioak bultzatzeko. UPNeko Javier Espartzaren hitzetan Nafarroako gobernuak ez du berriki gertatutakoaren memoria bultzatu. Horren ordez, etako
terrorismoaren biktimen aurrean jarri direla dio eta etako kideen omenezko ekitaldiak egin dituztela. Adolfo Araiz EH Bilduko bozeramailearentzat presuen senitartekoek eta lagunek egindako omenaldiak kriminalizatzea besterik ez duten nahi. Maria Atxibite sozialisten bozeramaileak berriz EH Bilduren jarrerak lotsakorrak kritikatu du. Bestalde PPNeko Javier Garziak honako galdera hau egin du, nola utzi diezaioke geroa baik Nafarroako gobernuari etako kidei omenaldiak egiten. Ildo horretan, geroa bairen jarrera ez dutela ulertzen gaineratu du. Eta politika kontuak alde batera utzita ekonomiakin jarraituko dugu aurrera. BBVak Nafarroako egoera ekonomikoari buruz egindako txostenak desoreka handiak atzeman ditu Nafarroako eskualdeen artean. Adibidez, enplegu datuei dagokionez 2018an krisi aurreko egoerara itzuliko da Iruña herria. BBVak Nafarroako egoera ekonomikoari buruz egindako azken txostenak desoreka handiak antzeman ditu eskualdeen artean. Adibidez, enplegu kopuruari dagokionez 2018an krisi aurreko egoerara itzuliko da Iruña herria. Herribera ere ez dago hain gaizki. Krisiak gehien zigortutako eskualdea bada ere, gaur egun Nafarroan gizarte segurantzako afiliazio berrien 180 han izena eman dute. Hala, Herriberari, Lizarraldeari eta Nafarroako herrialdeari koska bat falta zaie Iruña herriarekin parekatzeko. 7% handitu behar dute enplegua krisi aurrekora itzultzeko. Asko zurrunago daude Mendialdea eta Pirineoak. 2008 eta 2013 artean lanpostuen 16% inguru galdu zituzten eta geroztik apena sortu dituzten 3,9% eta 0,5% urrenez urren. Atzo goizan aurkeztu zuten Iruñan txostena Miguel Cardoso BBVA researcheko ekonomista buruak eta ziurrenik eskualden arteko diferentziak dira lan horren elementurik ezkorrenetarikoa. Izan ere, egoera orokorrari dagokionez, haizea alde du Nafarroak hego Euskal Herriko gainerako lurraldeek bezalaxe. Aurten barne produktu gordina 3% handituko da eta hurrengo 12 hilabeteetan 2,8% haziko dela kalkulatu du. BBVak uste du 2019ko bigarren erdialdetik aurrera has daitekeela interes tasak igotzen. Era berean 2018an Europar Batasunako herrialdeen zor publikoa gutxiago erosiko badu ere, arrisku saria kapal segituko du BBVaren ustez. Eta datorren urteko irailaren 17an inauguratuko dute Nafarroa Arena eta dagoeneko ere ze ikuskizun izan diren jakinarazi dute tartean lauterdiko finala. Euskal Herria kirol pabilloi berria izango dut datorren urtean Nafarroa Arena Iruñean. Heldu den irailaren 17an inauguratuko dute, ura eraikitzeko obrak hasi eta 9 urtera, eta obra horiek amaitu eta 7 urtera. Ana Herrera Nafarroako Gobernuko Kultura Kirola eta Gazteria sailburuak eman zuen horren berri atzo. Erreferentzia izango da kirolean, azpimarratu zuen Herrerak. Nafarroa Arena ireki eta berehala jokatuko dituzte lehen pilota partidak bertan, hala, irailaren 29an Kodere Mastersko finala jokatuko da, eta azaroaren 18an lauterdiko txapelketa. 3.000 ikuslentzako tokia izango du, Bilboko Mirabilakoak bezala. 60 milioi euro baino gehiago erabiliko dituzte Nafarroa Arena eraikitzeko obretan. UPNren ekinbidez jarri zen abian proiektua. Eta albiste gehiago utzizkigu gaurko egunak. Iruñako udalak Milagrosako 4 etxebizitza utziko ditu, hirian asiloa eskatzen duten errefuxiatuei babesa emateko. Iruñeko udalak Milagrosako 4 etxebizitza utziko ditu hirian asiloa eskatzen duten errefuxiatuei babesa emateko. Joseba Siron alkateak lankidetza hitzarmen bat sinatu du errefuxiatuei laguntzeko Espainiako batzordearekin, hau da, CEARrekin. Xede harturik, udal etxebizitza horiek babes internazionala eskatzen duten pertsonak hartzeko baliabide bihurtzea. 4 etxebizitza ekarri lotuta daude, 330,64 metro kuadroko etxebizitza komuniotare bat sortzen dutelarik. Guztira, 16 logela, sukalde bat eta 3 komunekin. Horrela, Iruñak errefuxiatuak hartzeko baliabide komuniotare bat eskainiko du, errefuxiatuak erroldatzeko aukerakin, eta horrela, udal gizarte zerbitzuak erabili ahal izango dituzte. Eta Nafarroako gobernuak euskararen izen soziala bultzatzeko kanpaina berria egin du euskara gurean denona.
Nafarroako gobernuak abenduan bigarren urtez jarraian euskararen ospe soziala sustatzeko kanpaina bultzatuko du eta foru komunitateko hizkuntzako ofiziala milaka nafarrek erabili ohi duten hizkuntza bezala aurkeztuko du Euskara Bideak egindako azken inkesta soziolinguistikoaren arabera. Kanpainaren lelo nagusia iaz euskararen aldeko ekimenaren lehen edizioan erabiltzako bera da, euskara gurea, denona. Eta euskararen erabileraren egonkortasuna eta komunikazio digitalaren aroan duen baliagarritasuna erakutsi nahi dira. Horretarako pertsonen eguneroko 4 eszena hautatu dira, hizkuntza hori erabiliaz gailu digitaletan. Hain zuzen ere, ostalaritzako lokal batean kokatu dira eta Nafarroan euskararen foru legeak ezarritako 3 zona linguistikotako herrietako 3 eszenatokitan. Lesaka, zona euskalduna, Iruña, zona mistoa eta Tutera, zona ez euskalduna. Euskara Bideak adierazi du ekimenaren helburua dela euskarak duen erabilgarritasuna eta arlo pertsonalean zein profesionalean duen erabilera erakustea. Sustapen kanpaina abenduaren 11an, astelehenean hasi zen komunikabideetan, naiz Iruñerriko, Tuterako eta Lizarrako hiri autobus zerbitzuetako markesinetan. Halaber, Euskara Bideak profila duen sare sozialen bidez zabalduko da, hala nola, Twitterren, Facebooken eta YouTubeen. Helburu horretarako Nafarroako gobernuak 50.000 euro inguruko inbertsioa egin du. Abenduak 12 gaur, astearteak goazen egunak utzi dizkigun albisten errepasoa egitera titularekin. Ahal dugu aintzat hartu du 15 kideren aurkako salaketa. Nafarroako parlamentuaketako kidei egindako omenaldiak arbuiatuko ditu. Krisiak Nafarroako eskualdeen arteko desorekak azaleratu ditu BBVaren txosten baten arabera. Irailaren 17an inauguratuko dute Nafarroa Arena eta dagoeneko ikuskizun batzuen berri eman dute, tartean lauterdiko finala. Iruñeko udalak Milagrosako 4 etxebizitza utziko ditu hirian asilo eskatzen duten errefuxiatuei babesa emateko. Nafarroako gobernuak euskararen izen soziala bultzatzeko kanpaina berria atera du, euskara gurea denona. Eta agurrera baino lehenago bitxikeria bat, duela 200 urte Nafarroako agirietan tortilla patatari erreferentzia egin zitzaion lehenengo aldiz. 1817ko agiri horren omenez, lehenengo tortilla patataren egun antolatu du kuku bat elkarteak datorren iganderako. Eta guraldetik bertzerik ez hauxe izan da dena. Mi esker zuen arretagatik eta astearte horrekin. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.